Bazen susmoa eta datuek baieztatu egin dute. Internet bidezko delituak handitu egin dira azken urteetan. 2022ko segurtasun memoriak jasotzen duenez, 3 urtean 140 egin dute gora internet bidezko delituek. Lapurretak dira gehienak, iruzurrak ere bai, baina jazarpena ere badago, hala ere bada ezaugarri bat, gehienak delitu ekonomikoak direla. Lapurretak edo iruzurrak esan dugu moduan, kasu gehienetan berrentagarritasun ekonomiko hori lortzeko. Enpresak eta erakunde publikoak izan dira ziber eraso hauen biktima. Azken astetan zabaldu da Kataluniako Bartzelonako klinik ospitaleak izan duena, erietxea bera blokeatu duena. 150 ebakuntza, 3.000 mediko hitzordu geldiarazi ditu. Azken adibide hau, adibide handia nahi baduzue, baina ez da bakarra, gurean ere Euskal Herrian gertatzen ari direlako. Gurekin dugu Javier Dieguez, Euskadiko Zibersegurtasun Erakundeko zuzendaria. Dieguez jauna, egunon. Egunon. Gurean uste duguna baino maizago ari dira gertatzen horrelakoak. Hau, zibereraso zareketak nik esango nuke egunerokoa dela. Gure kasuan bakarrik zentroan, gure internetekiko konexio azpiegeituran orduro milaka saiaketa ikusten ditugu. Hori da orduro. Orduro milaka saiakera. Bai. Eta horrela da, zorionez, oraindik ez dira arrakastatsuak inoiz izan, baina, prest egon behar dugu. Zuek ziber incidente esaten diezu, ez da? Bai, lehenik eta behin, nik pentsatzen dut zibererasoak eta ziberincidenteak bereizi behar direla. Ziberincidentea gertatzen da zibereraso bat arrakastatsua denean eta inpaktua eragiten duenean. Hori da desberdintasun nik uste dut nabarmenena. Beraz, eraso saiakerak etengabekoak dira, eta erasori arrakastatsua denean ziberintzidenteak gertatzen dira. 5 urte dira zibersegurtasun elkartea eratu zela, urte hauetan guztietan esango zenuke ziberinzidenteak areagotu egin direla? Bai, dudarik gabe. Guk ez ditugu intzidente guztiak ikusten, eta bakarrik hitz egin dezakegu kudeatzen ditugunei buruz. Euskadin gertatzen diren ziberincidenteak jakiteko bi modu ditugu informazio hori jasotzeko, ezta? Lehenengoa da erasotako erakundeak guri jakinaraztea, eta bigarrena da gure inteligentzia plataformaren bidez heltzen zaizkigunak. Eta nik uste dut aipagarria dela plataforma horri esker batzuetan erasotako erakundeari jakinarazi ahal izan diogu ez zirelako konturatu izan gu abisatu baino lehen. Eta bilakaeraren datuak pixka bat emateko, gure kasuan 2021 batean 428 incidente kudeatu genuen, baina iaz 2022an 869. Hau da, kopurua bikoiztu egin zen urte batetik hurrengora. Diozu, erasotako erakundeak ematen dizuela batzuetan intzidente horien berri, eta bestetik inteligentzia plataformaren bidez jabetzen zaretela saiakera horiek ematen ari direla. Askotan, erasoa jasan duenak berak ez dakienean. Inteligentzia plataforma horri informazioa nondik buelta iristen zaio? Jatorria oso diversoa izan da. Batzuetan gure bazkide batzuk nazioartekoak, beste batzuek software internet iluna kudatzen ari direna, eta ikusten ditugu hainbat gauza. Ez dakit, kredentzialak saltzen ari direla, edo lankide baten datuak erabiltzen ari direla azpiegituran sartzeko, eta hainbait kasu dago hori jakinarazteko,
Eta esan dudanez, egiten dugu bai publiko erakundei, baita pribatuei kasua ikusten dugunean. Zeintzuk izaten dira, edo ze eratakoak izaten dira eraso hauek jasaten dituztenak, enpresa txikiak, ertainak, handiak, ez dakit kasu honetan enpresaren dimentsioak ote daukan garrantziarik? Nik esango nuke tamaina ez dute zer ikusirik erasotakoaren tamainarekin. Eta, motivazio ezberdinak dago. Igual erasotakoak zerbait baliotsua dutela, edo erasotakoaren bidez, erasoen benetako helburuaren hirugarren batengana iritze daitezkelako. Eta, normalean txiki-txikiak, igual baliabide gutxiago dute babesteko, baina beste aldetik handiak internetekiko superficie handiagoa dute, eta horregatik igual erasotzeko modu gehiago aurki ditzake erasotzailea. Ertz desberdinetatik eraso egitea handi erresagoa izan daiteke beraz. Bai. Jakimina sortu zaigu, Javier, kliniko ospitalaren adibidea aipatu dugu lehen, ez da kasu bakarra, ez da zibererasoa jasan duen osasun erakunde bakarra, daukazun informazioarekin eta batez ere ikusten ari zaretenarekin, esango zenuke badagoela joera orain osasunarekin zerikusia duten erakundeetara jotzeko eraso hauek egitera, eta ze helbururekin jotzen da? Nik ez dakit esan daitekeen osasun erakundeen aurkako kanpaina espezifiko bat dagoela. Esan daitekeena batzena da. Sektore horretako inzidente batek ikusgarritasuna handia duela, eta horregatik egunkaritan eta erabidetan aipatuta dira. Baina hainbat arrazoi daude ospitale edo osasun zerbitzu bat erasotzeko. Adibidez, erabiltzen duten informazio motagatik, oso informazio baliotsua da, sensiblea, eta ematen duten zerbitzuaren garrantziagatik, bizitza dago jokuan, eta klinik ospitalekoa gaurko albistea da, ezta? Duela egun gutxikoa. Baina hau ez da gauza berria. 2020ko adibidez, irailean, pandemian geunden, oso albiste aipagarria izan zen egunkaritan. Eta hau da, ransomware bidezko incidente batek Düsseldorfeko ospitale bati eragin zion. Eta incidentea gertatu, eta une gutxira, ambulantzia bat iritsi zen, emakume bat premiazko tratamendua behar zuena zeramala. Eta ospitalea kolapsatuta zegoenez, beste ospitale batera desbideratu behar izan zuten ambulantzia, 30 kilometrotara zegoena. Eta horren ondorioz, tratamendua ordu bete geroago aplikatu zioten, eta zorritzarez emakumea hil egin zen. Hori gertatu zen, ia 3 urte, duela 3 urte. Esan nahi da, esate baterako kliniken kasuan, edo beste osasun erakunde batzuren kasuan, hain informazio sentsiblea da, lapurtzen dutena, baitzen dutena, espero dutela erasotzaileek errazagoa izango dela erreskatea kobratzea, azken finean, helburua badelako, datuak bueltatuta, diru bat lortzea, ez da? Zaetzen dira dirua lortzea, negoziazio baten bidez, gure gomendioa beti izan da, ez ordaintzea, ez dago garantiarik jakiteko, zure azpiegitura berriro berreskuratuko duzun ala ez, eta gainera, zuk zure disponibilitatea eta zure zerbitzuak berriro martxan jartzen dituzu, baina, ez dakizu informazio hori nora joan den, ez da bakarrik blokeatuta zure sarean, baizik eta igual, lapurtu dizute datu horiek, eta, erabiltzen dituzte saltzeko, eta dirua
diru gehiago balortzeko, edota erabiltzeko norbaiten aurka, edota erreputazio kaltea egiteko ospitaleak kudeatzen duen erakundeari, ezta? Orain hauteskundeak datoz, eta leku batzuetan, eta ez dakigu ze propositoarekin, ze helburuarekin egiten diren gauza hauek, ezta. Bai, beste azkenengo aste hauetan albiste izan direlako baita ere, Euskal Herrian udalerri desberdinetako egunei egin zaizkien erasoak. Ziberdelitu-gileak non daude? Oso zaila da, jakitea non dauden. Hauek enpresak dira. Hau da, ziberkrimen oso industria handia da. Jatorria zaila da, hori azaltzeko, pentsa dezakegun enpresa baten, ezta? Eta gaur dakigunez telelana dugu. Eta enpresaren bulego nagusia leku batean dago, baina lankideak ez dakigu non, ezta? Eta gainera oso ondo izkutatzen dituzte haien arrastoak, orduan zaila da jatorria egostea, eta esan dudanez irabazi handiko industria da. 2021 duela urte, McAfee enpresak egindako ikerketa baten arabera, narkotrafikoak baino diru gehiago mugitzen zuen zibererasoen industria. Beraz, badagoela, sektore oso bat ilunetik ezkutuan eraso hauek egiten, eta intzidenteak lortzen ari dena. Javier Dieguez, Londresen harrapatu zaitugu, badakiguan hitzaldiak eta dituzula, eskerrik asko xehetasun hauek guztiak emateagatik, hurrengo batera arte. Bai, eskerrik asko zuei eta nahi duzunen arte.